aliketara atzeago, ez? Eta maniobra ostean, Baserri, Urdaibai ondo, badakigu hor indarrean ibiltzen direla eta ongi, bermeotarrak hurbildu dira 2 segundora orain. Zarautz, buruan Urdaibai 2 segundora, Pedreña 6ra, Kaiku 10era. Orain barruko balitzen inguruan 15 kilometro orduko haizeak, ikusten da inguruan geixago jotzen duela bolada latza gainera gu somatzen dugu orain Baserri. Bai, gu gauden lekontan nola pixka bate altura pixkatian gaude eta horre bizkarrean guna baitzen dugu, ez dugu tresnari behar ikusteko tarteka indar gehiokin bultzatzen dula, ez? Gu geu gara, tresnarik egokiena, Bai, geho konturatzeke azkar, ez? Zarautz eta Urdaibairen artean dago hemen estropada orain, bai horixe, Pedreña 5 segundola Erne, Kantabriarrak gogorra dira eta Kaiku 10era, eta bermeotarren batioak behar bada orain azalduko zaizkigu Baserri. Bai, azaldu behar luteke, ez? Orain arteko lana pixka bat zuzendutzeko asmo horretan, ez? Bilek alkarren onduan daude, lehenengo kadeti Zarautz eta bigarrenetik Urdaibai, zainketa lanak hurbilago ezin egin, ja hor ikusten dugu eizo zabala belaunikatuta, egorkaren berri ere bai, hori haizean eragozpen hori, ariketa traba gutxina egiteko, ez? Eta Pedreña ere hurbiltzen ari da, 4 segundora Pedreña, Kaiku 10era, asko galdu gabe hauek ere, eta estropada dugu eta polita gainera. Bai, Calisto Presmanes, Pedreñako presidente gurekin da. Estábamos comentando que altibajos, ¿no? Calisto, estabais como a 10-11 segundos y estáis a 4 ahí, estáis todavía. Sí, parece ser que para las balizas de afuera se recupera mucho tiempo y luego para las balizas de meta parece que se pierde bastante. Yo creo que debe ser por las corrientes, como está bajando la marea, pues a las calles que más les afecte, pues pierden bastante tiempo, pero bueno, a ver si podemos recuperar yendo para afuera y a la vuelta ya, aunque nos cueste un poco, pues estar un poquito adelante. Las regatas de los domingos estáis bien, estáis ahí, pero segundo nos cuesta ganar, ¿no? Sí, parece ser que hacemos así algunos cambios y parece que de un fin de semana, de un día a otro, pues se nota un poco, pero bueno, esperemos que poco a poco pues podemos ser un poquitín más regulares, ¿no? El nivel es impresionante. Sí, el nivel ya nosotros lo hemos dicho desde un principio, que es un nivel muy alto y además muy igual. Por lo tanto, en una regata puedes quedar segundo como puedes quedar octavo. Entonces hay tanta igualdad que es fácil que te pueda pasar alguna cosa de esta, ¿no? Muy bien, gracias. Maniobra garaian Zarautzek Urdaibairen aurretik 5 segundoko tartea zuen eta orain parean doaz Pedreña ere asko hurbildu da 4 segundora, Kaiku 10era, bermeotarrak orain eluzio honetan ongi ari dira eta hortxe dira Zarauztarrekin batera Baserri. Bai, eta arrisko ondila Zarauztarrak atzetik aurrea datorrenean talde bat postu egiten da eta horre atzetik jun eta gero aurrea pareatze horrek animo ondiak ematen ditu eta horre lehia estua ikusiko dugu 3. luze honetan Urdaibai eta Zarautz lehenengo eta bigarren kale horretatik, ez? Ikusi mer ziabogara nola iristen dien eta oraindik garrantzitsua nola ateratzen dien, ez? Noski. Baina orain parean dira biak. Maniobra ostean azkar jandizkio segundo horiek luzerdi bat oso ona izan du Urdaibaik eta tartea jan egin die Zarauztarrei, baina orain parean dira eta Pedreña 5 segundora, Kaiku 11-12. Kalistok itxasgora eta itxasbera ipatu digu, eta itxasbera ordu biak eta 19 minututan izango da, eta estropada ere honetan horrek benetan badu eragina, baina hemen baditugu bai aldaketa kale artean. Urdaibai buruan, Zarautz parean, segundutxo bat momentu batez GPS-a markatu digu Urdaibairen alde, Pedreña 6ra, Kaiku 12ra. Eta berehala, kanpoko balitzetan dira maniobra egiteko. Bai izango dela garrantzitsua txanda honetako garaia erabakitzeko maniobra irtera gero. Bai, alik eta hobeki emateko arriskatu nahiko dute, baino gehiegi gabe, Gainera, Urdaibai eta Zarautz hortxe, lehen edikaletan dira eta ematen du gaur abantaila hor dagoela etortzerakoan, Baserri. Ba, eta hori aprobetxatu nahiko dute, ez? Haizeak barruraruntzu bultza egiten du, eta horrek erne biliberko dute, pixka bat zabaldu, bestaldetik ziabogez hartzeko, ez? Hortxe dira biak. Itxia Zarauztarrena, baita ere bermeotarrak ongi. Eta parean, Bai, hor ikusten da txopa. Asko arriskatu dute Zarauztarrek, baina ongi irten dira hor. Eta 6 segundora Pedreña, 14 segundora Kaiku.
momentuz erreferentzia 14:48 Urdaibai markatu dugu. Urdaibai 14 eta 48 eta orain ere bestetik Kaiku 15-0 bateko denborarekin Zumaiaren atzetik. Eta argi dago hemen burruka Urdaibai eta Zarautzen artean dagoela. Pedreña 7, Kaiku 15-era. Baita lan askokin Kaiku ikusten da horre hirugarren kale horretatik bigarren zilaboga oso eman espadu, hirugarrenare alatxu izan da eta horre beste taldekideentik atzetik etxanda honen bukaera emanez, ikusten da bestetik Urdaibai eta Zarautz lehenengo eta bigarren kale horretatik borroka estuan eta abantaila dute, ikusi orain Pedreña 7, Kaiku 15-era, oraintxe dute aukera lehen bi kaletatik Urdaibaik eta Zarautzen. Kanpokalde horretan 9 kilometro orduko abiadurarekin aitzea. Estropada eremuaren erdikaldetik herrira, eta esateko Hondartzara, haize bolada indartsuagoak ditu. Eta bizia benetan bi traineru urdinen arteko norgehiagoka, Zarautz eta Urdaibai, Urdaibai eta Zarautz. Ontzi harinagoa, Zarauztarrena, potentzialdetik indartsuagoa, Bermeotarrena baserri. Bai, ikusten da harinagoak oso ondo moldatzen ari direla gaurko estropado honetan, eta esan Zarauztarra pixkat ohituta daudela estropadan zehar hori horekin da lehia horretan norgehiagoka bertatik bertako honetan ez. Eta oraingoz emaitzak onak ez, Zarautz Urdaibai Zarautz horre txandakatuz, baina momentu honetan denbora berdin-berdinakin ez. Bai, eta psikologikoki Zarauztarrentzat kluba apalagoa izanik Urdaibairekin norgehiagokan izatea ona da, balekoa. Eta alderantziz Bermeotarrentzat ez horren ona edo ez albiste bikaina nola baita esateko. Normalian behintzat Urdaibai Zarautzen aurretik hili beharko litzatekelako. Ala dabil, zelkapenean Urdaibaik 56 puntu ditu eta Zarautzek 53, baina gero estropada guztiak ezberdina dira baserri eta gaur ere antzematen da. Baita erakutsi egin behar da, ez? Lanan ondorioa izaten da emaitza, eta emaitza ona lortzeko lana latz egin behar da, ez? Eta Zarauztarrak horre beren apaltasun horretan izugarrizko denboraldia egiten ari dira, eta ondoan zein jartzen delare izenez o gizonez handiago izan dare, edo indar gehiago horre batetik bestea ikaia tratatuz, nik uste dut oso lan txukun egiten ari direla urdinak ez. Bai, eta Bermeotarrak aurrera joanen. Lehorren ere lanean, Josu Zabalondo, atzo esan zen idan, urduri nago eta baita gaur telefonorekin eta aginduak ematen edo erreferentziak ematen uretakoei. Sufritu behar dago hemen. Bai, eta hemen ikusten dut, denpora bardin gauzala Zarautzekin, atzo baino urduri hau nago, ikusten dut gaur zeuz ere egiteko aukera daukagula. Erantzukizun handia daukazu une honetan, aldaketa horiekin eta erantzukizun handia, hortxe ibili behar duzue, eta horrezko txandetik erori zarete berriz ere, eta... Bai, lan asko egin behar dugu ondino, esperantza asko daukagu, bai, esan zuen moduan, aldaketak egon dira, eta gogorren behar dugu, behar badan, abuztuen hasieran igual oba egon gora, baina gaur zeus aukeritzeko badaukagu, benetan. Ea Vale, hor datoz Urdaibai eta Zarautz, Zarautz eta Urdaibai. Pedreña 10 segundora, Kaiku 20, koskandia dago. Bi ontzi urdinak aurretik eta bien arteko buruka ikaragarria. Hau da irudia, hementxe dago, katamaranak ematen diguna. Biak parean, une batez Urdaibai zertxo baita aurretik, baina ez da segundoaren mugimendua agertzen, ez da koska agertzen GPS-ak emandako datuetan. Hemen Zarauztarraken bat ontzian, azken txampan dira, Erne? Amaieran Erne beharko dugu, nik uste dut gaur argazkiak eta dena beharko direla, hori gehien eze tosta erdi bateko diferentzia. Azken txampan erabakiko da garailea, hemen bukerako erakustaldia egin behar da txanda irabazteko. Urdaibai, Zarautz Urdaibai. Enbata, Zarauztarrak aurretik. Zarauztarrak aurretik. Garbi ikusi dugu eta diferentzia horre txikia da 6 egunen agertzen dira. Epaimaitik agertutako zerrendan 43 segundo. Zarautzek Urdaibairi. Pedreña 12 segundora. Zarautzentzat 19:42, 78.
Urdaibairentzat 19-43, 11.